Ura da, gu gara. Zeuk azala nola, neuk landaredia ala. Landareriarik gabeko ibaia, lumarik gabeko txoria, biluzik. Landareen erroek ertzak egonkortu egiten dituzte lurpeko euskarriak bailiran. Horrela lurraren igadura saihesten dute. Herriberako landareria espezie ugarirentzako aparteko bizi korridore da. Bai, gure etxea! Zuaitzen gerizpeari esker, arrainak lasai dabiltza. Bestela. Ibai ertzeko landaredia gainera, uraren abiadura baretu egiten du. Horrela, ibaian bera arazoak saiestuz. Goitik begiratuta, ibaia zuaitz marra trinko eta bihurgunetsua beharko genuke ikusi. Benetan ekosistemari eta gordean duen bizitzari eusteko.